Einaut Kastagneten Muga pelikuliak erueban urrezko antzarra. Euskal Zine Bileriak bere sortzailea dan Benito Ansola omendu dau. Azaruen 10an, Memoria egunean, indarkeritzen biktimak gogoratu eta omentzia erabaki dau Lekitxoko udalak. Lekitxon urteurrena aizkolari txapelketia eta Lekitxo bizirik lasterketia eukiko dugu segunotan. Asteburuan hegoaitxe indartzuagaz, eguraldi lehorrakin eta temperatura oso altuakin jarraitzuko dugu. Berrogeta bosgarren Euskal Zine Bilera jaialdia euki genduan aurreko astian. Euskarazko film labur onenen proiektzioak, solasaldizak eta tailerrakin gozatzeko aukeria izan zan 4 egunetan zihar. Horren artean, sail ofizialeko lehiaketien sari banaketa egitaldiza Ana Goitia eta Aitor Rabaroan eskutik, eta bertan emon zirian ezagutzera edizio honetako irabazleak. Film honenen saritza 3.000 euro eta urrezko antzarra Muga Einaut Kastagnet. Zorizona! Gainontzeko sarizetan, zuzendaritza honenen saritza 1.600 eta zilarrezko antzarra Lambroa, Aizol Zaratxaga. eta gidoi honenen saritza Arnasarentzat. Azkan honek, gainera, EITB ikuslien sareiz jabe eskuratu eban, ikusliak astietan zihar emondako botuari esker. Azkanik, gazte 22 saritza, Nagore Murielen erro 2 lanentzat izan da. Euskal Zine Bilerien partetik, zorizonak parte hartzaile guztizari aurkeztutako lanen maila bikainagaitxik, eta eskerrik beruenak laguntzaile eta zinera hurbildu sarien ikusle guztizori. Euskal Zine Bilerien egitarauen barruan, jaialdizen sortzaile nagusiza izan dan Benito Ansola erkiagari omenaldiza eskainizako. 84 urtegaz, Ansola euskarazko zinien bultzatzaile handizenetako bat bilakatu da, eta Lekitxoko jaialdizak bere ibilbidia urte guzti hauetan zihar gogora ekarri nahi izan dau. Zinemagintzan egindako lanagaitxik omentziaz gain, Euskal Zine Bilerako edizio honetan, Ansolan zuzendaritzapian eindako azkan filmen estreinaldiza euki dugu. Aitxitxa Makurra izenburuagaz, Lekitxon hain ezaguna dan kondairien kontakizuna aurkezten gaitxu Traola produkzioak egaz elkarlanian egindako filmak. Film hau ikusgai dago Traola produkzioaken YouTubeko kanalian. Lekitxon, biolentziza edo indarkeriza guztizen eta giza eskubidien urraketien ondorizoz izan dira zen biktima guztizari egiza, justiziza, erreparazioa eta merezitzako aitortzia adierazteko asmoz, urtero azaruen 10an ikurrina mazta erdizan ipiniko da. Egun hori Memorizen egunalez izendatuta dago eta Lekitxo be ekimen horretara gehitzuko da bizikidetzia eraikitzen jarraitzeko eta barriro antzerako egoerarik errepikatu ez daitzen. Erabaki hau udala osatzen daben alderdizak aho batez onartu dabe. Hurrengo egunak kultur eta kirol ekintzaz beteta eukiko doguz. Lekitxon 687 urteurrenen barruan, urrizen 28, 29, 30 eta 31 itzaldizak eta bizitza gidatuak eukiko doguz. Santa Maria Monasterizua, Maria Rota, Arduen eta Arrainen ibilbidia, edota Garraiz Zirlien inguruko solasaldizak eukiko doguz. Azaruen batian, Lekitxo bizirik lasterketien 14. edizioa antolatu dau Amandarri triatloi taldiak. Umien lasterketak 11 aurrera izango dira eta nagusizena 12etan. Bertan parte hartzeko izen ematia herrikrosa.eus orrialdian egin ahalko dozue.
Azaruen 3an, Lekitxon 687. urteurrena ospatuko dugu, eta azaruen 5an, erraldoi eta buruhandizak kale jiran izango dira 12-etatik aurrera. Azkanik, azaruen 6an, 12 plazan, Bizkaiko aizkolari txapelketia egingo da. Te acostumbras a la idea de que nunca más saldrás de aquí, hasta que un día de repente pasa algo que te recuerda quién eras. Modelo 77. Modelo kartzela, Bartzelona, 1977. Preso komun talde bat amnistia eskatzeko antolatzen ari da. Espainiako kartzela sistema kolokan jarriko duen askatasunaren aldeko guda hasiko da. Kanpoan gauzak aldatzen badira, barruan ere aldatu beharko dute. Vamos a fugarnos. Eguraldia. Gaur temperaturak gora egin dau barriro be eta uda beteko berua eduki dugu. Bihar ildo beretik jarraitzuko dau, hego haitze indartzuagaz, eguraldi lehorrakin eta temperatura oso altuakin. Zerua hodeitsu egongo da, baina ateri eutziko dotzo beste egun batez. Zapatuan uda itxurako eguraldizagaz jarraitzuko dugu. Egoiziak ez dau etenik eukiko eta beste egun batez boladak sakartxoko dau. Zerua partez lainotuko da be goi-hodeizak, baina ez dabe euririk ekarriko. Temperaturan ia aldaketarik ez. Domekan, ordu aldaketiagaz batera, giro aldakorra eukiko dugu. Emoten dau hegoaldeko haizia alde batera itxi, eta temperaturak desente bajatuko dirasela, maksimuak 22 gradutan gelditzuta. Zerua hodeitsu egongo da eta tarteka eurisa egin leike, baina ez dau askorik egingo. Hurrengo astia eurisagaz eta temperatura epelakin hasiko dugu, baina astiak aurrera einala freskatzera egingo dau. Azkan astietan bizi dugun giro lehorrak eta hegoaldeko haize zagarrak emoten dau amaieri eukiko dabela Domekatik aurrera. Kontuz, alerta larantxan gagozelako zutiak aitzik, eta guztiz debekatuta dagola sua eitxia. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.